And so it is just Emakumeen borroka, begiraden sakontasuna, bizitzaren koloreak dena isla daiteke argazki edo mural batean. Eta hori sebera da Kastaino Sudaltegiko bi gehi bat izeneko erakusketak egiten duena. Erakusketaren izenak berak adierazten duenez, bi gehi bat 3, eta 3 dira ere erakusketa honetan parte hartu dutenak. Josune Laka, Iñaki Laka eta Gotzone Elu hain zuzen ere. Josune Laka kanpoan bada ere, bere lana ikusteko aukera eskaini du. Murala aukeratu du berak bere mezua transmititzeko bide gisa. no love, no glory, no hero in her sky. I can't take my eyes off of you. I can't take my eyes off of you. I can't take my eyes off of you. Mural hau da, mural honen izena da 7 emakumeen movimiento. Eta hemen agertzen dira emakume batzuk. Adibidez, Virginia Woolf, Simone de Beauvoir, Marilyn Monroe, Tina Modotti argazkilarisa, eta hainbat emakume. Eta emakume horiek guztiak izan ziren bere garaian oso aurrerakoiak. Hau da, garai hartan zeuden mugak gainditzen, ezta? Eta hori da, adibidez, Virginia Woolf emakumeon espazioa eta independentzia ekonomikoa reibindikatzen zuen. Simone de Beauvoirrek esaten zuen emakumea ez da jaiotzen, emakumea hain eiken da, ezta? Eta holako esaldia jartzen ditu. Gero hau presentatu izan dugunean, jendea ikena pixkat harritu, jota Marilyn Monroe. Bai, Marilyn Monroe buruz berbaitzen badugu, jendeak bakarrik ikusten du beregan sex simbola dela. Ez dakigu gehiago, baina horrek ez da hau esan nahi, ez zela gehiago izan, ez da? Hori da gizarteak, garai hartako gizarteak, edo oraingoak ere eman digun ikuspegixe edo, berana. I can't take my eyes off of you. I can't take my eyes off of you. Eta danak bere espezialidadian edo ez dakit nola esan, izan ziren oso emakume aurrerakoiak eta asko egin zutenak bizi izan zuten garaian, mugak apurtzen. I can't take my eyes. Iñaki Lakaren lana ere biltzen da erakusketa honetan, erretratuez josi ditu hormak, begiradek izan ohi duten indarra aprobetxatuz. Guztira 6 argazki aurkeztu ditu, horietako 4 zuri beltzetan eta beste 2 berriz koloretan. Umeak erretratatzea gustatzen zait asko, orduan, hau dira nire alaba dira, ez? Eta dira nahiko, orain dela nahiko denbora ateratakoak. Eta dira, izatez dira, kamera analogikoarekin eginda. Eta beltza eta zuria, ez da kolorez eginda. Orduan, hasiera batetan, nik gustatu izan zait beti, rebelatzea, ampliatzea eta guzti hori egitea. Eta, hauek deigarriak egin zaizit horrexegatik, daukatelako movimentua, begira da, eta guzti hori. Eta gero, hauek dira izatez kolorez egindakoak, eta dira digitalak. Orduan, aldea da, horrekin, digitalarekin egiten duzu nahi duzun beste argazki, eta erreza da egitea. Baina harrapatzea norbean nahi duena, igual zailagoa da, ze gero ez du norbea rebelatzen, ez du handitzen, eraman behar duzu ampliatzera.
Eta, bueno, hauek ere dira, begietara fikatuzkero, beraien begiradaren indarra, I can't take my eyes off of you. I can't take my eyes off of you. I can't take my eyes off of you. Hau dira kolorez egindakoak, hau da laida, eta deigarri egin zitzaidan, aurrean eukalako eguzkia eta uretan dizdirak ikusten ziren, eta hori nahiko politatera zen horrexegatik, dizdira asko ikusten delako. Hau, en cambio, lagun batek esan zen, behitu zelako paisaia, eta niri esaten diatenean, atera argazki hori, orain ez dugu horrek. Baina hain koloretsua zen, atera egin nuen, eta azken batetan horretara aurkeztu dut. Eta hori, Donostiko haizean orrazia, ezaguna, eta hor ere, ikusten da batetik, bera orrazia beltza eta gero koloreen kontrastea, erretratatzeko, ez dakit, igual neskek, ez dakit, bai begira da, edo bai bere aurpegiak dira, ez dakit, erakargarriagoak, edo gehiago lotzen dute, edo gehiago deitzen dute. Mila kolorez jantzi ditu Gotzone Eluk bere argazkiak. Euskal Herriko hainbat txokotako argiak, itzalak eta batez ere koloreak ezagik ditu areto honetako hormetan. Kresala eta Garoa izeneko lan honek bazter guztietako koloreak biltzen ditu. Guk dugu bi talde, 7 emakumeen movimiento eta 7 emakume. Eta hor, talde honetan, 2 urterik behin aukeratzen dugu gai bat lantzeko bakoitzak bere espezialitatetik. Eta aukeratu genuen gaia izan zen koloriak. Eta orduan, erakusketa hau da, koloretan oinarritutakoa, lurrarenak eta itsasoarenak. Eta izena du Kresala eta Garua. Eta hemen ikusten direnak dira lurrarenak dira Naparra, Baztan eta Baldorbakoak. Ni asko juten naiz aruntz. Eta itsasoarenak dira Ondarru eta Onjarbikoak. Hemen erdixa dago jarrita, ze gela hau politxe izan zitekeen, baina ikusten duzuen nola dagoen. Orduan itsasoarenak gutxi jarri ditut. Baina beti dira hori itsasoaren koloreak. Eta lurrarenak. Kresala eta Garoa da erakusketa honen izenburua. Lurra eta itsasoa oso ezberdinak omen dira, batek berotasuna transmititzen du, besteak berriz hotza. Itsasoa kolore hotze estintatuta dago, lurra berriz kolore beroek estaltzen dute. Hala ere, badute zeozer komunean, agerian uzten dituzten koloreen bizitasuna hain zuzen ere. Begira, ni Hondarra bizan jaso nintzen, baina gurasoak eta familia gure jatorria da Ondarru. Eta Ondarrari, beti ondartartian, eta Kresala guretza da oso importantia usain hori, eta lurra bai. Beti pertsonak bere familiaz edo bere iraganaz berroaitzen da benian, beti aipatzen du lurra. Ez dakit konturatu zareten horretaz edo ni behintzat beti. Eta horrexegatik Kresala eta Garoa. Garoak errepresentatzen du lurra eta Kresalak itsasoa. Can't take my eyes off of you. I can't take my eyes off of you.
Can't take my eyes. Hau da, nola da, Zunbila inguruan, bidasoa erreka. Eta hau da, ja bueltan, beti saiatzen naiz bide galduak, bide ez errepide orokorrak. Eta iluna barra zen, apirila martxoan, eta argitxasuna zen ikaragarria. Eta orduan nafarrak badu indarra. Eta baldorgak duen argitxasun hori da izugarria. Erakusketa hau martxoaren 23 arte izango da ikusgai Kastaños kaleko 11. zenbakian kokatuta dagoen izen bereko udaltegian. I can't take my mind off of you.